Ametxe eta Peña. Pixaraka, udara eta hau, horren dela urte batzuk erositako baiunantia jasteko asmoz, Ametxe hasi da operazio bikini egiten. Eta bere regimeneko limitiko astean, Peña Garikaronen ikaste pixura etorri da azaltzera. Bertan, kriston fritanga da preparatu dute. Rabak, kroketak, xolomua, dena, olio zupeteta. Eta ametzetako ensalada, tomate ensalada, olio gabeko bat preparatu dute eta hortxe dago amets. Tripaketa, bruk, eta Peña Garikaronen bera honekin lepo jaten. Onera etorri naiz eta ze sorpresa, nik tomatetxo batzuk eta ezin kexa, hauek dena fritura egiteko presa, eta zeinientzako da lurreko bailesa, eta zeinientzako da lurreko bailesa. No, y es mejor que esa. Zure erabakia, dezente trakesa, eguzkia hartuta, egon nahi du beltzan. Bai baina ikusmena, guztiz aldrebesa, hori kapesnea eta ez bailesa. Hori kapesnea eta ez bailesa. Araba kantatu du ondotik egitan, ez dudala ondo hartu kontua begitan. Ez bakapesnea garbi emendikan, Zugutxeiten dezu saimenetikan, Zugutxeiten dezu saimenetikan. Eguzkia hartzeko, orain ez dugetan, ondartza egongo da, bikiniz betetan. Rabak ta aragia, frikitu barretan, anai hartzen ituzken pare bat kroketan. Anai hartzen ituzken pare bat kroketan. Ni prestengo bikini eta sandalia, ta honek ikasle plana nahi zuen balia. Txuleta errea eta gambak iskalia, seguru dana dala amar bidalia. Seguru dana dala amar bidalia. Azeko inoiz ez dut nik izaten traban, orain dugu aukera, ta orain parada. Kroketa eta mejilloi, ta nahiko arraba, eta bikinia ere nere amarena da. Eta bikinia ere nere amarena da. Ni udara helduko naiz perfilez primeran, ta zu kriston mendia
Gamba azalak eta ezurrak soberan, zuea udarara ailegatzen zeran, zuea udarara ailegatzen zeran. Ala ere ni banaiz osasunan jabe, baina zure goera larri bezain gabe. Tori jantazu pixka, pajatea gobe, hain gira baino ere, plakoago zaude.